dantza honen itxikeri bezala nahi bezu zerbaitetan fijatzeko, egiten deuna da, lehen aipatu izet oinarrizko pauson, gu 8 puntue hasierakoa iztueta deskribitzen duen bezala da, hau da, 8 puntue, lehenengo puntue. Taran, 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 taran. Gaur egun, Gipuzkoako estandarren dantzatzen da, lehen ikusi dezuen beste horietan bezala, honekin. Baina, Beasainen, por ejemplo, hola iken da. Eta, Zumarran, ezpata dantzan, ezautzen dezuenak, 8 puntu ibea, garatu du bestera batean mandio apaingarri eta iken due, hoi beha iken due, hanka altxatuz momentu desberdinen. Ez guk bezala, hemen betik markau, eta gero itxi goien, bezik eta lehenengo 2 puntu goien, eta gero itxi behien. Orduan hor badau, erabaki alderantzizko bat hartuta, gauza urrats berdinekin. Guk hemen iken duguna, Zumarrako 8 gorrekin makila hundie. Hoi da pixka fijautu lehik ezuena, ezberdinen normalen ikendan makila hunditik.